bat zer den eta zer ezaugarri dituen dakigunean, zer gehiago hartu behar du kontutan irakasle taldeak erronka bat diseinatu eta ikasgelan abian jartzeko orduan. Erronketan oinarritutako elkarlaneko ikaskuntzak, ikasle bakoitzak ikasten denaren zentzua eta esanahia eraikitzen laguntzen du, talde hausnarketatik abiatuta. Beraz, gure ikasleen talde lana gidatzea egokituko zaigu. Erronka bat izango bada, ikasleak egoera problematikoa konpontzen aktiboki inplikatuko direla ziurtatu behar du, eta erronka gisa bizi behar dute. Gainera, erronka sormen prozesu bat da, etapa batzu dituena eta horiek dinamizatu beharko ditugu ikasleak urrats batetik bestera eramateko. Orduan, irakasle taldeak erronka ebazteko prozesua egituratu eta antolatu beharko du. Bai erronkaren diseinuan, bai dinamizazioan. Ze tresna ditugu horretarako? Urratsen sekuentzia koherente eta logiko bat dugu. 11 urratsetako gurpil hau. Horietako bakoitzak oso helburu zehatza du, zertarako bat. Hasi arazoa zein den ulertzetik eta soluzio batera iristeko behar den informazioa bilatzera. Konponbiderako alternatiba batzuk sortzen, beharrezkoak diren ekintzak planifikatzen eta egiten eta nola joan zaigun ebaluatzen. Azken finean gure bizitzan jarraitzen dugun estrategia bera da edozein arazo planteatzen zaigunean, ezta? Bai, horregatik interesgarria da urratsen sekuentzia hori barneratzea. Ganera, irakasle gisa gure ikasleengan garatu nahi ditugun gaitasun teknikoak eta zeharkakoak garatzera bideratutako hainbat jarduera planteatuko ditugu. 11 urratsetako diseinu hau ikasleengan gaitasun hauek sustatzeko pentsatuta dago. Erabakiak hartzeko, komunikatzeko, gatazka konpontzeko, talde lana, banakako erantzunkizuna, sormena. Beharrezkoa da 11 urrats horiek guztiak egitea edo baten bat saltatu dezakegu? Urrats guztia dira garrantzitsuak. Helburu jakin bat daukate eta baten bat saltatzen badugu zerbait galduko dugu. Agian, urrats batzuk elkar genitzake, baina beti izan behar du honetarako denborak ematen dituen prozesu bat. Ikasleak aktibatu behar ditugu prozesuan parte hartzeko. Erronkarekin lortu nahi diren ikaskuntzak ulertu behar ditu ikasleak, eskatzen dena eta zertarako eskatzen den ulertuz. Dagoeneko badakiguna, falta zaiguna, informazio eta eskuratu behar ditugun trebetasunak identifikatu behar ditugu eta horri buruz hausnartu. Gero behar dugun informazio eta trebetasun berri horik eskuratu beharko ditu ikasleak eta baita antolatu ere. Horrekin guztiarekin, aukera posibleen gainean lan egiteko momentua iristen da. Aukeren balorazio egiten da eta egokiena zein den erabakitzen da. Eta gero, erabaki horrietatik abiatuta, zereginak planifikatu, gauzatu eta aurkeztu beharko dituzte ikasleek. Erronkak proposatzen digun ikaskuntza prozesua behar bezala ixtea ere une garrantzitsua izan behar da. Banakako eta taldeko hausnarketa egingo dugu, gaitasunen eskuratze mailari buruz, jarraitutako prozesuari buruz, eta banakako eta taldeko ikaskuntzari buruz. Azpimarratu nahi duguna da, erronkaren hasiera eta amaiera uneak oso importanteak direla. Ikasleek ikaskuntzaren ardura har dezaten. Irudiaren erdian, presente dagoen elementu bat ikusten dugu. Bai, ebaluazioa, ikaskuntzarako tresnatzat hartzen dugu. Eta beraz, beharrezkoa da prozesu osoan egotea, eta ez amaieran bakarrik. Ebaluazio honek ikasleei beren aurrerapenen eta zailtasunen inguruan hausnartzeko aukera ematen dien estrategia bati erantzuten dio, eta konpromisoak hartuz, aurreikusitako ikaskuntza emaitzak lortzera bideratzen laguntzen die. Horretarako, informazio baliotsua ematen duten tresna asko ditugu. Feedbacka, errubrikak, portafolioa, egunkari gogoetatsua, oharrak, erkaketa zerrendak, hainbat. Horretarako, irakasle taldeak ondo planifikatu beharko du zer lortu nahi duen prozesuaren fase bakoitzean. Hori da, eta gure ikasleen gaitasun tekniko eta zeharkakoen garapen mailari buruzko informazioa emango duten ikaskuntzaren ebidentziak eta adierazleak zehaztu beharko ditugu. Nola daki irakasle taldeak zer egin behar duen? Badu gidoirik koordinatzeko? Bai, irakasle taldeak bi formatutan programatuko ditu bere erronkak. Irakasle taldea beraren erronka, non irakasle taldeak erronka diseinatzen duen dokumentu bat izango da, hau da,
fase bakoitzean zer lortu nahi duen, zer egingo den eta nola egingo den. Prozesua nola ebaluatuko den eta behar den denbora eta baliabideak banatzeko gidoia edo plana izango da. Eta bigarrena, ikasleen erronka. Ikasleek jasoko duten dokumento izango da, erronka aurrera eramateko beharrezkoa duten informazioarekin. Bertan, helburuak, ebaluazio irizpideak, denboralizazioa, baliabideak eta abar zehaztuko dira. Eskerrik asko Enekoitz, 11 urratseko sarrera oroko honengatik. Orain infografia interaktiboan sartu beharko dugu eta urrats bakoitza sakonago ezagutu.